podría a besos tensar tu cintura. Eta ez du txeginen, ez Olentzero Iruñerriko herri eta auzo guztietara helduko da datozen 2 egunetan. Gaur Sarriguren Ermitagaina, Mendebaldea, Azpilagaina, Iturrama eta Mendillorri bisitatuko ditu, eta bihar berriz Iruñeko Aldezarreko eta Zabalguneko kaleak zeharkatuko ditu kale jiran Olentzeroren lagunak elkarteak antolatuta. Mirentxu Garzia. Handiz, lan egin dugu egun aurten berriz 2 urtetako Olentzero atera dadila Iruñetik bai. Seietan ateratzen gara Iturralde eta Zuiteko arte eskolatik, Baltzeterosetik sartzen gara udaletxera, bale? Omenaldi bat egiten diogu Olentzerori. Aurten omenaldi hori zapi bat jarriko diote 2 pilota txapeldun, 2 neska pilota txapeldun konkretuki. Maider Ardanaz eta Maite Ruiz de Larramendi. Bihar arratsaldeko 6etatik aurrera beraz, Aldezarrean izanen da Olentzero, baita Sanduzelai, Donibane, Txantrea, Arrotxapea, Burlatan ere, Barainainen, Atarrabian, edota Uarten eta Zizur nagusian. Eta gaur, minutu erdi barru, hemen izanen dugu, Euskal Herria irratian ere izanen dugu Olentzero ikazkina gerturatu da, gurean da dagoeneko, eta zuekin hitz egiteko gogoz etorri da gainera, berarekin hitz egiteko aukera izanen duzue, 944-107-01-5 telefono zenbakira deituta, eta deitzen duten aurren artean opariak ere banatuko ditu ikazkinak, eta kasu bideo streaming bidez ere ikusteko aukera izanen duzue, sartu beraz euskalherriairratia.eusen albisteak onaino entzule, jarraian Olentzerorekin saio berezia hemen Euskal Herria Irratian, gero arte. Euskal Herria Irratia, FM, 88.3. Gabonetan begiratu etiketei. Nafarroako elikagaiak kontsumitu. Eguberri hauetan gure sektoreari lagundu, gure markei. Hemen dago Nafarroa, nortasuna, iraunkortasuna eta landagarapena. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Jai hauetan egin ezazu erosketa osoa etxetik hartu. Ermitagainako merkatuan bertako produktuak, tratu pertsonalizatua eta doako aparkalekua eskaintzen dizkizugu. Haragi freskoak, haragi erreak, arrainak, itxaskiak, fruta eta barazki garbiak, aperitiboak eta konserbak, pastak eta loreak ditugu zuretzat. Egin zure enkargua, behar duzuna prestatuko dizugu. Ermitagainako azoka, beti zurekin, Nafarroako gobernuaren dirulaguntzarekin. Kanturik ez, baina mezua bai. Egin alduzia zuen Eguberrietako baskariko menua. Zuen gonbitatuen ahosabaia gozamenerako, iparaldeko ahate bulartia eta gibela hautatu. Ahate gibela beti aintzina. Modu ekologikoan haziak. Ekia biodenda Berriozar. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoei eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. Eguberriek harrapatu aurretik, odola emateko eguna, Adona hartu hitzordua bizitzarekin, Nafarroako gobernua, Osasun departamentua. Basati Kirolak, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña, Eguberrietan ere, Basati Kirolak. Olentzero joan zaigu mendira lanera. Famaligineko lagunok, plazera da zuek bezalako bezero zoragarriekin bukatzen den urtea istea. Eskerrak eman nahi dizkizuegu aurten denda bisitatu duzuen guztioi. Pozonek gure bezeroen bizitza hobetzen jarraitzeko gogoa piztu digu. Gure sofa, mahai, alfombra eta besaulkuekin momentu atseginak eskainiz. Zorionak eta urte berri on Famaligineko lagunen partez.
Planikop fotokopiak txuri beltzean, fotokopiak koloretan, planoak, era guztietako kuadernatzelanak, imprenta lasterrak, kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude, San Alberto Magno kalearen 6an, Planikop, zure kopistegia, urte berri on. Optika Joaquin Alforja, 1951 urtean hasi ginen gure bezeroen begirada zaintzen. Aurten, Joaquin Alforja optikaren 70. urteurrena ospatzen dugu, eta eskerrak eman nahi dizkizuegu, bide honetan gurekin egon direnei eta gurekin jarraitzen duzuen guztiei. Optika Joaquin Alforja, zorionak! Eguberri zoriontsuak izateko osagai guztiak ditugu. Zabalguneko azokan aurkituko dituzu produkturik hoberenak, kalitatea, aniztasuna eta zaporea. Astelehenetik larunbatera goizeko 8:00 ordu 2:00 eta ostilaretan arratsaldeko 5:00 8:00. Zabalguneko azoka Gabon zoriontsuak eta urte berri ona opa dizue, babeslea Nafarroako gobernua. Lislore, lore denda egun berezi hauetan oparitzeko landare eta lore ederrak, maila edertzeko lore zentroak eta etxea apaintzeko ideia originalak. Enkarguak 948 22 51 7 telefono zenbakian. Lislore, lore denda, kale nagusia 70, Iruñea. Egunon guztioi, entzule maitiok, etxeko txikienak bereziki ongi etorri, egunon guztioi. Ezin dugu eskutatu, oso urduri gaude eta oso pozik. Hemen luxuzko bisitaria dugulako, urtero legez hemen gurekin Olentzero jauna. Egunon! Egunon, Reyes, eta ni ere urduri xamar nago. Bai, imaginatzen dut, hainbesteko lanarekin. Eta gauza berriak ditugu irrati honetan. Hori da, eta aiera urte zailak izan dira, urte arraroak dira. Pasatu berri ditugunak, eta etxean hor denak sartuta, atera ezinik, lehenbizi, gero murrizketa ugarirekin, gero musukoekin, ibili gara, denbora luzean, eta oraina, momentuz bederen dena normal dago. Eta orain bazu ibiliko zara, noski, toki, auzo, herri, etxe guztietara, iritsiko zara, aurten ere bai, noski, eta toki horietara guztietara joan baino lehenago, etorri zara Euskal Herria irratira, eskertzen dizugu bihotzez, eta eskertzen dizugu ere bai, aurten ekarri diguzun opari berezia, beira ze kamera politak, eta hoiekin hain zuzen ere, posible izanen dugu, aurrekin eta etxean daudenekin eta, solas egin beste modu batez, ikusiko gaituzte, eta pospozik gaude. Eskerrik asko opariaren gatik. Ez horregatik Euskal Herri irratia, baina lehenik eta behin, Iruñerriko aur guziei, egunon eta hementxenago, zuek alaitzeko eta zuekin pixkatxo bat egoteko. Bai, nola joan da, urtea, Olentzerorentzat? Bazuka aipatu duzu, joan da lanpetu xamar gaude beti bezala, ongi joan da, eta gainera politena Mari Domingi eta bio gaude oso gustora.
musukorik gabe, ikusten ditugu aurren aurpegiak, aurpegi zoragarriak, irribarrea, ikusten ditugu eta hain gaude pozik, beti bezala, Euskal Herria Irratira nola etorri gara. Etorri naiz, oso pozik. Hori da, oso pozik eta asto gainean imaginatzen dut. Asto gainean. Behan utzi duzu, beti bezala. Behan dago, aparkabatzeko ere jarri bar izan dut diru pixka bat. Eta zer jarri diozu, tiketa belarria. Tiketa belarria, jarri diot, bai. Bueno, tira, Olentzero jauna, ja... Ari direla ja aurrak deika eta hau gero itzen bazaizu ja lehenbizikoekin hitz eginen dugu. Egunon! Kaixo! Nortzu zarete zuek? Uste dut bi zaretela, ezta? Bai. Nola duzu izena? Nik Irati. Irati? Eta zure ondoan dagoena? Nire aita ditu 3 urte eta ditzen da Iruña. Ai, Iruña 3 urte. Eta zuk zenbat urte duzu, Irati? 6. Oso ongi, begira hemen dago Olentzero. Irati, egunon, ezagutzen hauzu? Bai. Nola da nire izena, esan. Olentzero. Irati, oso ongi. Eta pozik altzaude, azkar esnatu zara gaur goizean? Bai. Ederki, eta nabaritzen da, oporretan zaudela, ezta? Edo ikastolara joan gozara gaur? Ez. Eta ikastolan eskolan, zer da gehien gustatzen zaizuna, Irati, esaidazu? Matematika. Oso ongi. Primeran, Irati, hemen txenago nahi duzunerako. Bai, matematika zalea. Horrela kontatu alizanen ditu gero, zenbat opari ekarri dio Olentzerok, ezta? Irati eta Iruña. Iruñak ere hitzekin nahi du? Edo txikia da? Nago margotzen. Margotzen, aia. Irati, esaiozun ere partetik Iruñari eta eman musu handi bat Olentzeroren partetik. Bai. Hori da. Eta esaiozu Iruñari egiteko Olentzeroren marrazki polit bat. Ados? Bai. Oso ongi. Eskerrik asko deitziagatik, agur! Ez. Agur! Ez du joan nahi. Aurrek asko maiten haute, Reyes. Bai, begira, dugu jente gehiago, gure zain, agurtuko ditugu. Hauek ere, bi direla uste dut. Egunon! Egunon! Nor zarazu? Enar eta nire arreba Magi. Eta zenbat urte duzue? Ni 8 eta Magi 4. Primera! Enar, egunon, Olentzero nauzu. Pozik altzaude? Bai. Eta 8 urte duzuzuk? Bai. Eta zer da gehien jateko gehien gustatzen zaizuna? Txuletoia. Txuletoia? Ni naiz txuletoi zalea, Reyes, eta Enar, ni bezala orduan, eta txuletoi asko jaten duzu? Batzuetan garestitxoa, ez gehiagitan ez jan, Enar, izan ere garesti xamarrak daude hemen bazterrak. Bai, eta aragia gauza guztiekin bezala, neurrian. Lasai opari asko ditugu Iruñerriko aur guztientzat, Enar, zuentzat ere bai. Enar, zuk zer eskatu diozu Olentzerori? Patinete bat, zeinen ongi. Banekien. Bai, baduzu prest. Prestatua dago. Eta Magik hitz egin nahi du, Olentzerorekin? Bai. Oso ongi, esaiozu jartzeko. Kaixo. Magi. Eta nor naiz ni, Magi? Olentzero. Eta zenbat urte duzuzuk? 4. 4 urte, ze polita. Eta Olentzerok zenbat urte ditu? 345. Bai? Gazteago, emate duzu, Baina esaiozu. Magi, 300 urte ditu. Baina oso ongi dago, Magi, eta animaliak gustatzen zaizkizu? Bai. Eta zein da animalia politena zuretzat? Katua, txakurra. Elefantea. Txantxangorria. Jirafa. Ez? Magi?
Jirafa! Osogi, primeran. Enare eta Maili benetan eskerrik asko deitzeagatik, eta Olentzero zuen etxetik pasako da. Botan musu handi bat Olentzerorentzat. Venga. Agur, Maili! Agur! Oi, zenba gauza kontatzen dizkigute. Ze pozik eta gustora nagoen, Reyes beti bezala. Bai, eta ze goiztiarrak diren gure Iruñerriko aurrak. Nik ez dakit, aurra hauek ez aldute lorik egiten hauek edo zer. Ai, emozioaren gatik, agian esna gau osoan. Bueno, Reyes badakizu, gu ere, ni ere, emozionatuta nagoela. Bai. Urte oro Euskal Herria irratira, agitz pozik etortzen naizela. Ai, eskerrik asko. Aizu, Olentzero, begira baditugu beste bi entzule, eta gero gauza bat eskatu behar dizu. Ederki. Badakidalako eskutsik ezarela etorri. Egunon! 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 Nor zara edo nortzu zarete? Katxalin eta Xuban. Zekizen polita. Eta zenbat urte duzue? Bi. Zema Xuban? Bi. Bi urte? Bai, Xubanek bi eta? Eta Katxalinek? 6. Bion artean 8 orduan. Bai? Bai. Osongi. Begira, hemen dago Olentzero. Egunon Katxalin, egunon Xuban, Olentzero nauzue. Gustora zaudete? Bai. Eta nor da 6 urtekoa, Katxalin? Bai. Katxalin, oporretan aspertzen zara, ez da? Bai. Bai, eta zuki eskolara joan nahi duzu, baietz? Bai. Bai, banekien, baina lasai, ni ere aspertzen naiz, baina horregatik gauz asko ekarri ditut Euskal Herriko aur guztientzat. Pozik zaudete? Bai. Eta... Nongoak zarete zuek? Non bizi zarete? Arantza herri xoragarri horretan? Olentzerok nik ezagutzen dut Arantza eta urtero etortzen naiz Arantzara. Xuban, hor zaude? Xuban hemen zaude? Eta zebat urte duzuzuk? Iru. Zuk harrapatu nahi nauzu, Xubanez jarri urteak, oaindikan bidituzu. Xuban, Olentzero joanen da Arantzara oso herri polita delako. Oso ongi, aizue, zuek badakizue zerbait kantatzen? Olentzeroren kanta badakizue? Bai, nahi duzu kantatu? Bai, entzun nahi dut. Venga. Horra, gure Olentzero, pipa hortetan nuela, esaita dago, kaporak ere baditu, arrazatxuakin, bihar merendatzeko botilarduakin, Xubanek ongi egin du ere, Oso ongi, biok bikain, txalo handi bat. Txalo handi bat. Beira, Olentzeroren txaloa. Ba, mila esker, Xuban eta Katxalin bai. Oso ongi. Agur, bikote. Agur, buxo handi bat. No. Olentzero, eskatu behar dizut zerbait. Zer ekarri duzu? Eskuartean? Ai, zer ekarriko dudan, ba, aur batzuek badakite. Bai. Olentzerok zer jotzen duen. Bai, eta guk ere. Bai. Guk ere, badakigu, baino hori da. Zer ote da? Horixe! Gitarra! Ez, barkatu. Reyes. Aizu, eta etxetara joaten zarenean eramaten duzu, akordioia ere bai. Batzuetan bai. Eta nola biltzen zara gero tximinietatik sartzen, edo zuen zara tximinietatik sartzen, hori igual Santa Claus izanen da? Gu tximinietatik ez gara ibiltzen. Nondik sartzen zara zu etxeetara? Atetik, atea irekitzen didate eta poz-pozik gainera. Eta gainera ni eta nire laguna Mari Dominginekin dena elkarrekin egiten dugu. Aha, eta biak sartzen zarete atetik eta ongi eta txukun eta Mari Dominginek ere akordioia jotzen du. Da, bueno, begira ze dotore, gure Olentzero.
Zer moduz? Zoragarria. Bai. Olentzero, aur gehiago daukagula. Egunon. Uste dut Mikel dagoela hor nonbait? Eta Xavier badaki. Eta Xavier ere bai. Ai, eske Olentzerok badaki Olentzerok dena. dena daki. Mikel, hor zaude? Ez, itxain. Itxuiteko esaten digu ama. Lasai, guk badugu nahiko denbora. Ama, Barkatu. Ama, gu zure esanetara. Beti bezala. Barkatu. Lasai. Joan dirago, saltzera? Hemen daude, zun hor zara, Mikel edo Xavier? Mikel. Osongi, zenbat urte duzu? 7. Osongi, eta Xavierrek zenbat urte ditu? 4. Primeran, zegero badakizue, Olentzerok hemen utziko ditu opari batzuk zuentzat. Bai. Olentzerori asko gustatzen zaizkio ipuinak, liburuak, jolasak... Taloak ere bai, txistorra. Eta oparitxo batzuk utziko ditu zuentzat hemen. Eta gero beste guztiak noski zuen etxe. Eta Mikel, zuri ere txistorra gustatzen zaizu? Bai. Osongi. Eta Mari Dominginek eta nik laguntzaileak behar ditugu. Zuk nahiko zeniguke lagundu? Hala. Bai. Eta galtxagorri izan nahi duzu gurekin? Galtxagorri? Bueno, galtzagorri igual ez. Bueno, pues, galtzagorri dira gure maiteenak eta laguntza eskaintzen digutenak. Beraz, Mikel eta zure anaiaren izena zen... Xavier? Xavier, 2 galtzagorri datorren urterako. Primeran. Egin behar duzu ikastaroa, Galtzagorri ikastaroa. Ados? Eta hor aldago Xavier ere. Bai. Ea abesten didazuen hau elkarrekin, nirekin batera, bai? Ole Olentzero. Segi. Ole Olentzero. Olentzero. Oian zaigu. Mendira lanera. Primeran, segi. Intentsioarekin ikatzea. Horra, gure Olentzero. Mikel, Xavier, zoragarri, nik ere badakit hori, begira, Ara! Ze polita. Primeran abestu duzu, Ene kantaken, Olentzero, nola ez, hit bat, zalantzari gabe. Mikel eta Xavier, eskerrik asko deitzeagatik, musu handi bat. Agur! Eskerrik asko, agur. Eta aurrera goaz? Eta, bueno, jende gehiago, hemen etengabe, Begira, beste bikote bat, ezakit, aurten denak binaka deitzen dute. Anai Arrebak, asko maite dute elkar. Hori da. Egunon! Kaixo. Kaixo. Nor zara zu? Amalur. Txikitxua. Eta zenbat urte duzu? 7. Eta norekin zaude? Aldamenean nor dago? Amatxo? Eta norbait gehiago? Anaiaren bat, aizparen bat, arrebaren bat? Hortzi. Eta zenbat urte ditu? Bat. Pues hortzik gutxi hitz eginen du. Hortzik badaki hizketan? Ez, Amalur, Olentzero naiz. Pozik zaude nirekin. Bai. Eta zu zaude 2. mailan, ezta? Bai. Irakurtzen eta idazten ikasi duzu? Bai. Osongi. Eta non bizi zara? Erizen. No. Atetzen bizi zara? Ara. Atetzen, ze lekun xoragarria, polita. Olentzero urtero joaten da. Asko gustatzen zaio atez. Bai. Eta zure amatxok eta aitatxok badakite euskeraz ere? Ba aldakite euskeraz aitatxok eta... Bai,
Ederki. Begira, opari asko ekarri ditugu, Mari Dominginek eta nik, eta zure etxera ere, iritsiko dira ziur naiz. Zeinen ongi. Zer ari zarete gozaria prestatzen oren txuten dia klis-klas, klus-klas atzean? Edo egurra ebakitzen edo zertan ari zarete etxean orain? Eske hortzik ari da jolasten. Ze eraikuntza joko hietako batekin, egurrezko piezakin eta klin-klon-klun erortzen dira, eta hola? Bai. Begira. Amalur eta Hortzi eta Amatxo, eskerrik asko deitzeagatik, Eskerrik asko, Amalur, agur. Agur, egu berrion, urte berrion guzioi. Agur. Aizu, ze gustora gauden hemen, Olentzero jauna. Eta aurrek ikusten gaituzte. Ikusten gaituzte nire opariarekin. Bai. Eta ze kamera ona gainera karri dizkiguzun, Baina inork ez dit esaten guapoa gauden edo, ez? Ja, egia da. Bueno, galdetuko diegu, urrengoi. Euron, kaixo. Kaixo. Zu nortzara, Gari? Bai. Eta zenbat Eta Aran, eta Garik zenbat urte ditu? 7. Eta Aranek? 4. Primeran. Gari eta Aran, Olentzero. Gari egunon, Olentzero galdera bat egin behar dizu. Zer eskatu didazu aurten? Pues pila bat gauza. Adibidez? Lego. Eta ze Lego eskatu duzu? Pues Ninjago. Bale, badakit zein den. Bai, baduzu ja prest, ezta? Dena prest dago. Eta Aranek zer eskatu du? Aran egunon, hor zaude? Aran, etorri. Eta zenbat urte duzu, Aran? 4 urte, ezta? Ze eskatu didazu, Aran, ze eskatu didazu? Aranek ez dut egin nahi. Bueno. Baina zuk seguro badakizu zer eskatu duen Aranek bere eskutitzean. Pues, Ez dakizu, sekretua da. Berdin da, Reyes, Aranek niri esango dit eta nik emango diot. Eta dena preste eukiko duzu, zalantzari gabe. Oso ongi. Primeran, gozaldu duzuen? Ez du gozaltzen. Ez duzu gozaltzen zuen etxean? Orduan ez duzu egiten Olentzerok bezala, Olentzerok asko gozaltzen du, beharko. Eta zer... Eta zer egiten duzu ez, zuzenean bazkaldu? Edo goiz erdian egiten duzu bruntx bat, eola erdi gozaria, erdi bazkaria, edo? Ez du jaten goizean. Zuek ez duzu jaten goizean, inoiz? Esne pixka bat, Gari, esne pixka bat, bai hartuko duzu. Ez errez? Bale, pues lasai. Bueno. Bizkorra eta sanoa egonen zara. Hori da. Eta gero arratsaldean denetik jaten duzu orduan, ez? Hola, arrapaladan? Bai. Oso ongi. Gari eta Aran, benetan eskerrik asko deitzeagatik. Bus baundi bat, agur! Ongi merendatu, agur! Baina ze euskaldun jatorrak ditugun herrian. Baietz, Olentzero jauna. Aizu, Mari Domingiari gara hemen aipatzen eta non dago orain, Mari Domingi? Zergatik eza etorri zurekin? Zergatik ote da, Reyes. Berak eta nik egiten dugu dena, elkarrekin badakizu. Eta bera, Mari Domingin, beste irrati batean dago. Ez esan? Bai, noski. Eta nora joan da? Ezin dizut esan. Utziko dugu, horrela utziko dugu. Beste irrati batean dago, ni nago Euskal Herria irratian, eta Mari Domingi joan da gainera beste batera, eta ez dut uste euskeraz hariko direnik, baina, bueno, gu badakigu, beste hizkuntza asko. Hori da, eta horregatik berari da, beste irrati bat egiten, eta zu hemen gurekin. Horregatik, ba. Begira, badugu entzule gehiago. Egunon! Kaixo! Kaixo! Zu nor zara? Intza. Eta zenbat urte duzu? 10. Eta zurekin Izai dago? Bai. Eta zenbat urte duzu, Izai? 6. Bueno, Intza, zu zaude 4 mailan? Bai, 5. Eta zuk gustoko duzu irakurtzea, badakit? Izanen da beste Intza bat, igual? Beste bat izango da, bai. Eta ikusten nauzue? Ikusten gaituzue zuen, edo ez?
Ari zarete ikusten irratia, edo ez? Irratia? Bueno. Pues orduan, ezin galdetu ia guapoak gaude, edo ez? Bueno, zu bai, Olentzero, zu Bueno. beti. Pixka zikina, baina, bueno, hori... Eta nola du izena bigarrenak? Izai. Izai, horral zaude. Bai. 6 urte dituzuzuk eta zeskatu didazu niri, esan. Kotxe telegido bat, Ara? Oso, erraldoi bat, erraldoi bat. Zein da gehien gustatzen zaizun erraldoia? Josi Meleriko. Ze polita. Dotorea. Ba, ederki, lasaiet, dena prestatzen ari gara, Mari Domingin, eta ni Aha. ari gara, dena prestatzen. Baina eskatu behar dizuet biei elkarrekin, nirekin batera, ator abestea. Prest zaudete? Bai. Ator. Gabon. Espatutzeko aitaren. Beno, hemen oso ongi ari zarete, Bueno, haze nolako juera Aitatxo duzuen edo amatxo duzue hor ondoan. Amatxo. Eta amatxo ari da lertzen parrez. Esaiozu amatxori jartzeko. Amatxo, egunon. Amatxo, nola da zure izena? Idurre. Idurre. Eta zuk badakizu kanta? Bai, neni bilineki bat pixka bat. Bai, animatzen zara karaoke pixkat egitera? Aurreko da bolinorri. Amatxo! Apa Idurre, iu! Oso ongi. Bai, ez que goizeko ordu hauetan. Igual gaueko 12etan, igual erraxago. Bai, erraxago. Olentzerorentzat ere erraxago izaten da, ordu txikietan. Hori da. Bai. Idurre, Intza eta Izai beretan eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik eta oso songi pasa dezazuela Eguberritan eta urte berrion eta hori guztia. Agur! Berdin, eta mi eskerrei. Agur, gero arte. Agur! Aurrera goa zenbat jende, ni hemen ari naiz apuntatzen, dena, txukun. Nire idazkaria zarazu. Hori da, ni naiz zure galtzagorri. Galtzagorri zer egiten dute? Prestatzen dituzte jostailuak eta liburuak eta dena? Galtzagorriek egiten dute. Josi, prestatu, zakuak bete, guk osongi moldatzen gara. Galtzagorriekin, gaina asko ditugu, etortzen zaizkigu tenori honetan, asko basotik etortzen zaizkigu gainera. Eta etortzen dira korrika Lasterka baino. Lan egin nahi dugu. Bai, lan egin nahi dugu, Eman Olentzero, Mari Domingin. Sartzen dira gure etxera, eta egoten dira, jotake, benetan, langile finak dira. Bai, zeinen ongi. Aizu beste entzule bat daukagu, beste aur bat, egunon. Xuban da, Bai, dena dakizu, Olentzero. Xuban, horra altzaude. Kaixo, nik Katxalin naiz. Katxalin. Katxalin, eta zergatik aldatu duzu izena? Lehen zelasai. Katxalin, zenbat urte duzu? 12. Oso ongi, eta zer modu zaude? Oso ongi. Primera. Bueno, Katxalin, 12 urtekin zuzaude DBH lehenengo mailan. Bai. Eta badakit lehenengo ebaluazioan dena aprobatu duzula. Noski. Eta nik uste dut euskeran atera duzula 9 bat. Bingo. Eta matematikan 7. Bai? Ara, usten. Eta badakit gainera primera moldatzen zarela eta gauza gutxi batzuk eskatu dizkidazula. Zer da eskatu didazu nola gauza politxena? Saskibaleko zapatilla batzuk. Begira, dena prestatua dago. Katxalin, dena prestatua dago eta gainera bereziki 9 bat atera duzulako euskaran,
Aizu, asko hitz egiten dute errege magoi buruz, eta baina benetako magoa, hau da, begira, ze igarle ona den gure olentzero, osea, dena dakizu. Eta ez dut jarraituko, zer denak asmatuko nituzke. Oso ongi, Katalin. Primeran. Aizu, joanen zara olentzero ikustera, kalera? Bai. Non ikusiko duzu? Txantrean ikusiko duzu. Niri auzo hori ikaragarri gustatzen zait. Eta txantrean bizi zaretenak jatorra morratua zarete, Katalin, Eta mila esker zuen alaitasuna eta zuen jatortasunaren gatik, bale? Katalin, musu handi bat. Opari polit bat utziko dizu olentzerok hemen. Hemen, bai. Eskerrik asko. Zuri. Agur. Egia da, Reyes, ez dugula esaten. Hemen ditugula opariak haientzat ere. Ai, beste hauts bat somatzen dugu hor. Kaixo. Kaixo. Zu nor zara? Xuban. Xuban. Hemen dago, trompatu naiz. Xuban, zenbat urte dituzu? 7. Bigarren maila egiten ari zara, baietz? Bai. Eta zein da zure maestra edo anderinoaren izena? Arantxa. Arantxa, lehen garei batean, Arantxa plantxa esaten ziguten. Zuek ere esaten diozue, Arantxa plantxa? Ez. Eta ze moduzkoa da, anderinoa esan niri? Bihotzonekoa. Bihotzonekoa da, baina itxusi xamarra ez da. Ez. Bueno, ez esan, Olentzero, Xuban, ez esan deus Arantxari. Eta ez esan esan olentzerok asko maite duela. Hori da, eta ez esan batez ere Arantxa plantxarena, Hori ez. Eta, Xuban, zuri gustatuko litzaizuke nire etxolara, nire bordara etortzea? Egunen batean? Pues bai. Eta egunen batean ere zuk lagunduko zeniguke galtzagorriek egiten duten bezala? Pixka bat. Hori ezakit. Bueno, igual lagun batzuekin, engainatzen baituzu, deno kuadrian joan. Behar ditugu laguntzaileak eta etorriko bazina, lasai. Guk gurekin batera eta lagunduko diguzu galtzagorriek bezala. Eskerrik asko, Xuban, eskerrik asko. Musu handi bat, Xuban, eskerrik asko deitzeagatik, agur polita. Berdin. Agur. Ze jatorra, olentzero, ze gustura ari garen hemen zurekin eta batez ere Iruñerriko eta Iruñerritik kanpoko haur guztiekin hizketan, baina orain begira bestelako mezuak aditu behar ditugu, hola momentu batez hemen irratian, ados? Ados. Olentzero, Euskal Herria irratira etorri da kultur opariak egiteko hainbat laguntzailerekin. Erein, Elkar, Txalaparta, Pamiela, Denon Artean, Igela, Susa, Katakrak, Katxiporreta, Enekantak, Argia, Bianbi, Garrarte, Alberto Ladron. Laguntzailei esker mila, entzuleentzat, zoriontasuna eta oparotasuna. Eguberri zoriontsuak izateko osagai guztiak ditugu. Zabalguneko azokan aurkituko dituzu produkturik hoberenak, kalitatea, aniztasuna eta zaporea. Astelehenetik larun batera goizeko 8:00 ordubiterrietara eta ostiraletan arratsaldeko 5:00 8:00. Zabalguneko azokak Gabon zoriontsuak eta urte berri ona opa dizue, babeslea Nafarroako gobernua. Zure enpresa digitalki eraldatu behar baduzu, telelanera edo 4.0 industriara egokitzeko Javiserren lagundu zaitzakegu. Zure sistema informatikoa mantentzen dugu, neurrera egindako aplikazioak eta web orriak garatzen ditugu. Lantaldea prestatzen ditugu IKT tresnak eta aplikazioak erabiltzeko. Javiser 948-845-0145 hitz egin dezagun nola lagun zaitzakegun. Ezagutu Caja Ruralen Disfruta Seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak. Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen.
Eguberriek harrapatu aurretik, odola emateko eguna, Adona hartu hitzordua bizitzarekin, Nafarroako Gobernua, Osasun Departamentua. Garra arte, Nafarroako gozo tradizionalak, egun berezi hauetan gozotu maite dituzuna garrarteren turroia garrapinatuak eta eguberri goxoki bereziekin. Gabonetako zaporeak estafeta kaleko garrarte dendan. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta aserretu dira. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta aserretu dira. Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik. Baina, ze kontatzen dute kanta honetan? Kanta politak, Baina ze ibiltzen zara astoari belarrietatik? Eta non daude gure betiko kantak eta inork ez dakizki gure betiko kantak. Jendeak bakizki guztiak, berriak, zaharrak eta denak politak. Ole, olentzerota. Berritu behar da, repertorioa olentzero, berritu behar dela. Egia da, ni ja zahartzen ari naiz, eta 300 urtetik gora askotxo da, Bai, esartu behar dituzu ritmo berriak, ezakit rap pixka bat, edo, ez? Ari gara, eta beharko, onartuko ditugu, bai. Ari garete. Uste dut baten bat badugula horre, bestaldean. Bai, uste dut gure zain dagoela, hor, araitz izan daiteke, kaixo? Alaitz eta garazi gara. Alaitz eta garazi. Alaitzek zenbat urte ditu? Bederatzi. Eta garazik? 10. Lagunak zarete garazi eta alaitz? Ez, aizpak. Baina aizpak eta lagunak? Bai. Eta aserretzen zarete zuek zuen artean? Bai. Amatxo eta aitatxo edo aserretzen zaretenean zer esaten dute? Ederrez. Usten dute zuek moldatzeko zuen artean, baietz? Bai. Eta alaitz, zer eskatu didazu? Esan. Guazeneko disko berria. Gustatzen zaizu, guazen. Olakoak asko eskatu dizkidate aurten ere. Bai, ze polita, ez da? Eta garazik ze eskatu ote du? Estutxe bat eta liburuak. Ederki, beraz, nork du gustokoen irakurtzea zuetatik? Garazik, ez? Bai. Eta maite duzu eta gustatzen zaizue mendian ibiltzea? Bai. Bale. Egon zarete mendiren batean, nola gogoratzen duzuen mendiren batean? Alaitz mendia. Alaitz, baina badakizu zer esan nahi nizuen alaitz eta garazi baditu dala, Reyes, 2 galtxagorri datorren urtean niri laguntzeko. Prest daudete? Bai. Eskerrik asko hori da. Oso ongi, hauek ere fitxatuta. Apuntatuta gure galtzagorri berrien zerrendan. Alaxe da. Oso ongi, alaitz eta garazi. Hementxe dituzte gainera opariak, ez da? Hori da, opariak hemen izanen dituzu Euskal Herria irratian, nahi duzunean pasatu bila hemendikan, eta zuen izenean hemen gordeta izanen ditugu. Nahi baduzu gaur etorri, bestela datorren astean, edo nahi duzunean lasai, prisari gabe, olentzerok hemen utziko ditu, eta guk zuei eman. Muxu handi bat, Prisari gabe, baino aurten bai, etorri mesedez bila. Eskerrik asko deitzeagatik, agur! Agur, gero arte! Aurrera goaz, olentzero, eta beste entzule gazte, edo txiki bat badugu, agurtuko dugu. Kaixo! Kaixo! Nor zara? Elene. Eta zenbat urte duzu? 5. Bost. 5 urte dituzu, Elene? Bai. Eta ze izen polita, Elene. Eta zein da izen politena zuretzat, Elene? Elene. Bai. Eta mutikoen izenak zein da politena zuretzat? Julen. Julen. Begira. Eta ez zaizu gustatzen olentzero?
Ere bai. Eskerrik asko. Eta zuk maite duzu Olentzero edo ez? Bai. Beraz, nik ere maite zaitut, Helene. Bai, Helene, konta iguzu, zuk zer eskatu diozu Olentzerori? Barbie pelukeria eta poni kanela. Ponika, begira, oso ederrak. Eta Barbie leapaintzaile horrek jakinen du orrazkera politak egiten, edo berari egin behar diozuzuk, edo nola da hori? Berari. Eta non bizi zara, Helene, zein auzotan edo herritan bizi zara? Donibanen auzo ederra. Balasai, Helene, joango naiz, Eupari horrekin, bale, Helene? Oso, ongi. Eskerrik asko, Eskerrik asko, agur! Agur! Aizu, hemen ari gara... Helene, zeizten polita, ez da? Bai, oso gustora, izketan, aur guztiekin, gainera... Badakizue aurten aukera duzuela gu ikusteko, izketan ari garen bitartean, euskalherriairratia.eus webgunean. Hementxe gaude. Hortxe, informazio guztia eta gure irudiak eta zuzenean saio hau. Eta gauza gehiago, Olentzero baino zenbat opari ekarri duzun aurten Euskal Herri Irratira. Utzi dituzu hor aldameneko gela horretan, eta kabitu ezinean. Bai, eta txikitsuak dituzu hemen gelak. Pila, opariak, liburuak, ipuinak, jolasak, denetik. Baina nola ekarri duzu hori den asto gainean? Asto gainean, eta galtxagorriekin, eta gaixoak daude denak neka-neka eginda. Baina Reyes, baten bat badago hemen. Bai, beste bat. Egunon! Araitz? Sua. Sua? Kaixo, sua zara, ez da? Sua? Egunon. Zemat urte duzu? Ez du hitz egin nahi. Zemat urte dituzuak? Amatxo? Aitatxo? Sua... Olentzero naiz, ez duzu hitz egin nahi Olentzerorekin? Bai. Bai, eta non bizi zara zu, Iruñan edo Atarrabian edo non bizi zara? Iruñan. Eta zein da animalia gustokoena? Esnezua. Zein? Zein, barkatu? Ekan. Ekain zara. Ai, ama, liatzen ari naiz. Ez arazua. Bale. Bai, oian. Aratx. Ekain edo oian? Horan trompatu gara, Reyes. Ni ekain. Zu ekain. Ai, barkatu ekain. Eta ekainek zenbat urte ditu? Ekain. Ni 6. Eta zure anaiak? Bat. Eta horrek izena du? Oian. Oian, gaixoa. Barkatu, gu hemen bakizu gaude, aurrekin gaude gora eta bera. Eta sua ezago zuen giro. Ekain, zein da animalia politena gustukoena zuretzat ekain? Elefantea, tigrea, katxua, txantxangorria. Ez daukazu. Eta zein da kolore politena zuretzat? Urdina. Nirea bezala, Reyes. Nirea ere bai. Ekain Olentzerori ere gustatzen zaio urdina. Eman bostekoak. Bosteko virtuala. Bostekoak. Oso ongi. Aizue, eskerrik asko deitziagatik. Lasai, ailatuko zaizu oparia, eskatu duzuna. Nola? Ikusten zaitut. Ikusten ari zara! Ze modu ekain. Guapo, baietz, polita ikusten hauzu? Baietz? Oso, primeran. Jakintzazu, zer da eskatu didazuna? Opariaz? Galtxagarri izan nahi dut. Apuntatua, zulen biziko zerrendan. Reyes, ekain apuntatua lehenengoa zerrendan galtxagorria izateko. Eta etorriko zara nire etxolara, nire bordara, bai? Bai. Eskerrik asko ekain. Eta ekarri oian ere bai, txikitsua da, baino ekarri. Zerbait eginen du ere bai laguntzeko. Oso ongi ekain eta oian, eskerrik asko ditzeagatik. Muso handi bat, agur! Musu.
Osongi. Begira, ikusten gaituzte. Bai, hori da, Osongi. euskalherriairratia.eusen, hortxe, aurkituko gaituzue. Hola. Eta, begira, beste bikote. Amets eta Maren uste dut baditugula orain, telefonoz bestaldean, bixi, agurtuko ditugu ze hemen, etengabe, zerrenda luzea da, eta joka eta Reyes, joka ari dira. asko maite gaituzte aurrek. Begira, misterioa gainera, ari dira, jotake, deika, eta boindikan ez dugu esan ez da telefono zenbaki ere. 9-8-8-1-0-1-5. Badakite hori. Bai, gure entzulek bakite, baina bazpa ere, 9-8-8-1-0-1-5 esan behar da. Bueno, ederki. Ametxe eta Maren, egunon. Egunon. Zenbat urte duzue? 91. Primeran. Batekoa, itzegin nahi dut berarekin nik, Olentzero. Ui, hor dago. Esaiozu, kaixo. Ikusten gaituzue? Entzuten, bai. Lau urtekoa nola du izena? Amets. Amets, 4 urte, eta ni nor naiz Amets, ni. Olentzero. Hori da, eta maite nauzu edo ez? Bai. Eta zein da zuretzat kolorerik politena, asmatzen duzun nirea bezalakoa? Gorria. Katxiz. Gorria polita da, baina Olentzerori badakizu niri zer gustatzen zaidan? Urdina. Eta beltza. Aurpegia oso beltza daukazu. Baina hori da lanean jotake ari naizelako. Oso gi. Eta non bizi zara? Hau. Iruña. Iruña, noski, eta ni hemen ni oso gustora nago, Euskal Herria Irratian Iruñean. Primeran, Amets eta Maren oso ongi portatu, Amatxo eta Itatxorekin eta guztiekin, eta jantzazue dena, ados? Eskerrik asko. Platerean jartzen dizueten guztia. Olentzerok egiten duen bezala. Agur, Amets. Ez du usten, ez da apurrik ere. Nik ez. Agur, Amets. Eskerrik asko ditzeagatik, agur. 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 Eta etorri bila, noski, zuen opariaren bila, zemen Olentzero aurten bereziki eskuzabali bili da, eta alfortxak bete-beteak ekarri ditu, eta bixe, opari pila daukagu gure entzule guztientzat. Beste entzule bat daukagu. Bai, egunon. Olentzero naiz. Eta zu? Eta zu? Kaixo. Egunon. Eo. Joan zaigu. Edo lotxatu da. Igual da, sua. Lehen agertzen ezenez, igual da. Sua zara? Aritza? Eo. Joan da edo, agian ez gaitu ikusten. Bai, Kaixo. agian lotxa pixka bat ematen dio. Beno, normala da, segidezagun izketan pixka bat. Bai. Aizu Olentzero, zuko pari asko ekartzen duzu, aurrentzat, eta baita helduentzat ere, ez da? Ia enteratzen diren Euskal Herriko helduak ere. Haientzat ere beti badut zerbait. Bai, eta... Aitatxo, amatxo, aitona, mona, amatxik, aitatxik. Bai, eta galdera bat, Olentzero, zergatik ekartzen dituzu beti lurrinak, galtzerdiak, kuleroak eta... Haundi hauek ez dakite, ez dute imaginaziorik eta azkenean... Eta nerabentzat ere ekartzen ditugu, baina helduentzat eta edadetukoentzat beti gauza berberak eskatzen dituzte galtzerdiak, kuleroak eta bai? Kolonia txar batzuk, horixe. Bai, hori da, eta mundu guztia. Baina badugu galtzerdi ederrak eta pañuloak eta zapiak. Urte osorako kuleroak, oso gira, opari praktikoak dira, Olentzero ni gaztetxoan nintzenean ere, nire gurasoek ekartzen zidaten, galtzerdiak eta kaltzontzilloak eta... Hori da. Aizu, eta gauza ez materialak ere? Eskatzen dituzte helduek? Edadeko helduek... Bai. Helduek badakizu Reyes, pasa berri dugula oso urte bereziak, pandemia txatxu honekin. Bai. Eta orain helduek eskatzen duten gauza bat da irribarrea. Bai. Eskatzen dute ere lagunekin ateratzea.
eskatzen dute bidaiatzea, eta horretarako bakoitzak egiten du alduena. Hori da, bidaiak, familia eta lagunekin. Eta hori, otordu batzuk, afaritxore bat, parrandaren bat, zergatik ez? Denbora gehiagiego gara. Hori da, eta uste dut baten batek deitu digula... Ai, egunon! Kaixo! Kaixo, familia! Bai? Olentzero naiz, aitatxo hor zaude? Aitatxo. Ui, norbaitek ez du hitz egin nahi olentzerorekin. Baina nik hitz egin nahi dut aitatxorekin. Aitatxo. Uste dut arazo bat ari garela sortzen etxe horretan. Lasai, ez badu hitz egin nahi, lasai. Esaiguzu mesedez aurraren izena? Uste dut zua dela, bai? Bai? Barkatu. Bai. Barkatu ari ginela, bai. Bai, eske hor fondoan entzuten dugun horbait negarrez, bezala. Aitatxo, nik zurekin hitz egin nahi dut, Aitatxo, nik zurekin, nola duzu izena? Ni, Sergio. Sergio, eta zemat urte dituzuzuk, Sergio? Ni 44. 44, adin ederra. Ongi konserbatzen zara dena den, lasai. Eta, Sergio, eta zer da zuk benetan, benetan, hola, ez materiala, baina zer eskatzen didazu niri, benetan? Pues begira, eskatzen dizut, hor, pertsonen artean hemen Euskal Herri mailan ez, egotea pizkat lasaiago zer bizi gara nahiko, estresatuak, ez da. Estresatuak eta gauza pila bat egunero, eta bueno, lortzen dugun denon artean. Hori lortuko dugu, Sergio. Bai, eta lortuko dugu, Olentzerok lagunduko du horretan, eta lasaitasun, patxada, eta irribarrea, ez da? Hori da. Ba, mila esker, Sergio, baita zuk ere opari bat izango duzu Euskal Herria Irratian. Hori da, agian galtzerdiak izanen dira, baina, bueno, tira. Edo kaltzontzilloak edo. Bueno, hemen egia esan liburuak erraxago, ez da? Ze gure Olentzero oso kulturzalea da, eta liburuak ekarri ditu mundu guztiaren txat. Eta Sergio gustokoa du irakurtzea, baietz? Bai. Zein da azkeneko liburua? Irakurri duzun azken liburua? Pues begira, ari nahiz hemen anarik atera duen gari eta goroliesko horrekin ari gara hortik. Ze ona. Zoragarri. Oso ongi. Sergio, azken galderatxo bat, zuaren adina? 8 urte. Primeran. Ba, oparitxo bana izanen duzu hemen Euskal Herri Irratian. Eskerrik asko. Sergio eta zua, gero arte. Agur. Eta bixi, bagoaz beste entzule baten gana. Egunon, kaixo. Kaixo. Zu garazi zara? Bai. Eta zenbat urte duzu? 6. Oso, ongi. Garazi, nor naiz ni garazi? Olentzero. Eta gustatzen zaizu Olentzeroa? Bai. Eta zure eskolara etorri zen atzo Olentzeroa? Bai. Zein da zure eskola edo ikastola? San Francisco. Aldezarrean zaude, ez da? Eta abestu zenuen ongi. Bai. Eta zein da gehien gustatzen zaizuna abestia? Olentzero. Bale, pixka bat hasiko naiz zurekin, elkarrekin abestu dezagun. 1, 2, eta 3. Olentzero. Eskerrik asko, ze polita. Garazi txapeldun. Eta zuk badakizu, gustatzen zaizu mendian ibiltzea, ez da? Bai, eta gustatuko litzaizuke egunen batean nire etxera, nire etxolara etortzea egunen batean? Bai. Primera. Pues egingo dugu. Oso ongi, garazi polita, eskerrik asko deitzeagatik, eta nahi duzunean etorri zure opariaren bila. Etorri, garazi? Uxu. Eta orain bagoaz, korrika, Olentzero, beste bi agurtzera, Aritza eta Araitz, uste dut, baditugula hor non baiten. Aritza eta Araitz. Egunon. Ongi esan dut, Aritza eta Araitz? Bai. Zenbat urte duzue? 9 eta 6.
Eta nor da 6 urtekoa, nola du izena? Araitz. Araitz. Eta zu zaude lehenengo mailan. Bai. Irakurtzen ikasi duzu. Bai. Eta zein da... Pixka bat, baina lasai, Araitz, lortuko duzu, Olentzerok lagunduko dizu. Eta non bizi zarete, Araitz? Iriberrin. Iriberrin! Aritza, Iriberri polita da? Bai oso. Eta zenbat aur zaudete herrian? 7. Horregatik, eta moldatzen zarete ongi elkarren artean? Bai. Eta badakizu asto gainean ibiltzen? Bai. Eta badakizu mendian ibiltzen? Bai. Pues baditugu, Reyes, beste bi galtxagorri. Apuntatuak. Apuntatuak. Eta torn urtean lagunduko didazue, Olentzerori lagunduko diozue? Bai. Ederki, Oso hauentzat ongi. opari bereziak hemen, Hori da, jantzi berezia ere eginen dizuegu, gorri-gorria, galtzagorri guztiak bezala. Eta etortzen mazarete Euskal Herri Irratira, izanen duzue bai Aritzek. Eta Aritza, ezta? Aritzak eta eta Araitzek opari batzuk. Hori da, nahi duzuenean etorri, eskerrik asko deitzeagatik. Bai, agur, Olentzero, ze gustora ari garen hemen. Iriberritik eta dena, Hori da, ze gozamena. hori da. Eta orain bestelako mezuak aditu behar ditugu eta segituan itzuliko gara jendearekin hitz egitera. Ederki, bai, songi. Primeran. Pilotalekuan, lortu zure sarrera orienmendi.eus webgunean eta gozatu ikuskizun paregabeaz. Egu berrietan, Gasteiz argiz, magiaz eta ilusioz betetzen da. Bizita itzazu Florida Parkeko jaiotza monumentala eta itzulo berria. Patinatu ezazu izotz pistan, ibiltzaitez Gabonetako azoketan barrena. Eta goza ezazu bertako merkataritzaren eta ostalaritzaren eskaintza zabalaz. Jarduera ugari dituzu zain, festa benetan bereziak bizi ahal izateko. Vitoria Gasteiz, Green Capital. Euskadi Irratia. Goizeko 10 dira. Eusko Legebiltzarrean hasi berri da hurrengo urteko aurrekontuak onartuko dituen osoko bilkura eta saio hasi aurretik Pedro Azpiazu Ogasun sailburuak hitz egin du Axon Arozena zer esan du sailburuak. Egunon bai, Pedro Azpiazuk azpimarratu du egungo erronkei eta ekonomiaren ikuspegitik zalantazko egoera bati aurre egiteko prestatu direla aurrekontuak eta zaila dela onartu arren gaur bere botoa berpentsatzeko eskatu die oposizioko alderdiei. Saiatu gara babes handiagoa lortzen, esan du Pedro Azpiazuk, ez da posible izan, baina albiste ona da gizartearentzat aurrekontuak izatea, Pedro Azpiazuk. Aurrekontuak aurrera emango dira eta hori dizut albiste ona dela hiritar guztientzat. Guk onartu dugu emendakin batzuk eta uste dugu horrek ematen duela, gobernuaren portaera zain izan da. Gure gogoa zen babesa handia egitea ez da izen posible, baina eta guzti ere aurrekontuak egukiko dugu. Osoko bilkura hasi aurretik egindako adierazpenak izan dira, puntu bakarra dute hemen eztabaidagai, alderdi politikoek dute orain hitza, Voxek hartu du lehenengo aldiz hitza, proiektuak duen ideologia aintzat hartuta, ezin diola Voxek baiezkorik eman adierazi du Amaia Martinez legebiltzarkideak. Bestetik, inflazioa izan da 2022 urtea baldintzatu duen faktore ekonomiko nagusienetako bat, baina gaur argindarraren prezioa, Ramon, nabarmen jaitsiko da. Bataz beste 160 merkatuko da argindarraren prezioa tarifa arautua duten bezeroentzat 21 eurotan ordainduko dute orduko megabataren prezioa. Aste osoan berantz egin du eta gaurkoa izango da maiatzaren 9 geroztik argindarrak izango duen preziorik merkeena. Jakietan ordea prezioa ez da apaldu urte amaieran saskia betetzeko iaz baino 15% gehiago ordaindu behar da bataz beste. Hala ere, hiritik hirira badago aldea eta handia gainera. Hala egiaztatu dugu gaur goizean. Donostiako San Martin merkatuan prezioak Bilboko Herriberan baino nabarmen garestiago aurkitu ditugu arrainetan bereziki. Legatzkiloa Bilboko Herriberan 14 eurotan dago gaur, hori biderkatuz 28 eurotan Donostiako San Martinen. Bixeuan ere alde handia da, 55 euro Bilboko Herriberan, 85 eurotan Donostiako San Martinen, Solomilloan aldea 9 eurokoa da, 46 euro eta 55 Donostian garestiago hemen ere, Arkumea oso antzeko, 25 euro inguru bi merkatuetan, eta azkenik gaza kiloak euro eta 30 zentimo balio du Bilbon eta 2 euro terdi Donostian, denean beraz garestiago.
Frantzian bestaldek, tren ikuskatzailek greba hasi dute gaur eta igande arte iraungo du protestak, 100.000 herritarrek gabon oporrak familia artean igarotzeko trenez bidaiatzea aurrikusia duen asteburu honetan. Greba honen ondorioz, abiadura azkarreko trenen 140 bertan bera geldituko dira. Greba bertan bera usteko helburuz SNCF, tren konpainia publikoak gaur gauean bertan hobetu egin du bere azken eskaintza, soldata igoera handiago eta kontratazio gehiago eskainiz, sindikatuek eguerdi arteko epea dute proposamenari erantzuteko. Hala ere, Clement Bon garraio ministroak dagoeneko esan du, sindikatuek proposamena onartuko balute ere, gaur eta bihar bertan bera geratu diren trenen zerbitzua ezingo luketela berreskuratu. Eta bestetik, Estatu Batuek Ukrainari, Errusiako erasoei aurre egiteko Patriot misilak ziurtatu ondoren, Errusiak adierazi du ez duela Ukrainarekin bakea negoziatuko NATO eta Estatu Batuek Ukrainari laguntzen dioten artean. Laguntza militarra eta ekonomikoa eten behar dutela adierazi du Errusiako atzerri ministerioak eta Ukrainako lurraldearen gaur egungo benetako egoera aitortu eta onartu. Ukrainan berriz, Bakhmut hiriaz jabetzeko ari da egiten Errusia uneotan ahalegin militarra handiena. Bakhmut Donbasen dago, Lugansk eta Donetsken erdibidean eta Ukrainako armadaren eskutan dago gaur egun, baina Wagner mertzenario taldea giratuta Errusia hiriaz jabetzeko ahaleginean ari da. Bakhmut biztanlezia erabat ustu da, gelditzen direnek ez dute ezurik, ez da gasik ere eta giza laguntzari esker bizi dira. Bakhmut eroriko balitz, Errusiak bidea libre izango luke Donetsken aurrera egiteko Kramatorsk eta Sloviansk herrietarantz. Errepidetara ere begira dezagun badago arazorik. Bai, itxita dago orain eta bi norabideetan gainera Bizkaia 3.300 eta 51 errepidea. Jurreta eta Gerediaga arteko errepidea da eta segurtasun sailek esan digunez hemen 2 autoistripua izan dute eta persona bat zauritu da. Euskalmeten iragarpenaren arabera, azken egunen bidetik gaur ere giro epela izango dugu, 20 gradutik gorako temperatura itsasertzean eta 15 gradutik gora iritsiko dira termometroak barrualdean. Zeruan erdi eta goi mailako deiak izango ditugu, baina ostarte zabalak eta zeru urdin ere bai, eguraldi eguzkitsua nagusitu baita, eta haizea gaur ere hego-mendebaldekoa izango da, haize begitan zakar joko duena, baina itsasartzean tarteka ipar mendebaldera aldatuko da. Eskerrik asko, Ramon. Ez horregatik. Euskal Herria irratia. Iruñerriko Euskaldunon irratia. Olentzero, Euskal Herria irratira etorri da kultur opariak egiteko hainbat laguntzailerekin. Erein, Elkar, Txalaparta, Pamiela, Denon artean, Igela, Susa, Katakrak, Katxiporreta, Enekantak, Argia, Bianbi, Garrarte, Alberto Ladron. Laguntzailei esker mila, entzuleentzat, zoriontasuna eta oparotasuna. Berriek harrapatu aurretik, odola emateko eguna, Adona hartu hitzordua bizitzarekin, Nafarrako gobernua, Osasun departamentua. Pedro Chocarro gailu elektronikoak. Gabonetarako inspirazio bila bazabiltza, Pedro Chocarron aurkituko dituzu senide eta lagunentzako opariak. Erlojuak, estazio meteorologikoak, irrati aparatuak, iratzargailuak, Bluetooth bozkorailuak, musika kaskoak eta entzungailuak, bizarra mozteko makinak, walkitalkiak, hori guztia eta askoz gehiago. Gainera Pedro Chocarron, Casio, Sunto eta Sanjean marken banatzaile ofizialak gara. Zatoz, arreta pertsonalizatua jasoko duzu. Zabalgunean Pedro Chocarro, Leire kalea 19. Jai hauetan egin ezazu erosketa osoa etxetik gertu. Ermitagainako merkatuan bertako produktuak, tratu pertsonalizatua eta doako aparkalekua eskaintzen dizkizugu. Haragi freskoak, haragi erreak, arrainak, itxaskiak, fruta eta barazki garbiak, aperitiboak eta konserbak, pastak eta loreak ditugu zuretzat. Egin zure enkargua behar duzuna prestatuko dizugu. Ermitagainako azoka, beti zurekin, Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin. Olentzero joan zaigu. Euskal oparia karrikiri euskaldentan ipuin jostailu musika ilustrazio liburu kaleko arropa eta euskal jantzi dotoreak. Adi, abenduaren 24 arte goiz eta arratsaldez irekita astelenetik larun batera. Karrikiri euskal kulturaren epizentroan. Karrikiri euskaldenda, Xabier Karrika 4. Aditu duenean, Jesus baratze bat nahi deiz.
Etorri Ekia ekodendara eta ezagutu Eguberrietarako artisau produktuen eskaintza zabala. Arkume ekologikoa, turroia, polboroiak, panetoiak, kosmetika saskitxoak. Eguberrietan ere bertako ekoizleen produktuak erosiz, gure lurra eta zure osasuna zaindu. Ekia ekodenda, Fuente del Hierro kalea, Iturra mauzoa, Iruñea. Gabonetan, atsedena oparitu, koltsoneria gorritxo Tafaia 26 bis, Tuterako Benjamin 8 eta Urdas monasterioa 41, koltsoneria gorritxo, bizi atsedena. Colchonería Gorrito, vive el descanso. Olentzero joan zaigu, mendira lanera, intentzioarekin ikatzekitera. Egun hon, berriro entzule maitiok, hemen gaude Euskal Herri Irratian, zuzenean, saio berezi honetan, Olentzero jauna, hemen dugulako, gure entzulekin eta bereziki aurrekin hitz egiteko gogoz, baina deus baino lehen Olentzero, aipatuko dugu, telefono bidez sartzen ari direla gure entzule txikiak, 948 170 telefono zenbakira deituta, eta gainera aurten gu ikusteko aukera zoragarria duzue, hain zuzen ere euskalherriairratia.eus webgunean. Hortxe, bideo streaming bidez ematen ari garelako. Ez ahaztu nire oparia izan dela. Hori da, gaurko saio hau. Eta Olentzerok ekarritako kamerei esker, nola ez, txalo bat Olentzero jaunaren. Plas. Olentzero, eskutxik ezaren ez torri, joko diguzu piezatxo bat gure hurrengo entzulekin segituan izketan hasi baino lehen? Bai, eta oraingoan gainera, Maridu Minginek ere badu oso gustokoa duen abestia. Ai ba, primeran. Gustatu altzaizu, ez? Zugarri gustatzen zaite nola jotzen duzu Olentzero. Eta begira ja baditugu entzule gehiago agurtuko ditugu? Ederki. Primeran, egunon. Egunon. Nortzu zarete zuek? Ane eta zer. Eta zenbat urte duzue? 8 eta ni 6. Ane, zu zara 8 urtekoa? Bai. Eta pozi zaude Olentzerorekin edo ez? Bai. Bai, eta Olentzerok zer ekarri behar dizu? Aber, ze eskatu diozu Olentzerori? Txutxelandia. Txutxelandia? Eta? Lego. Eta Lego. Eta Asierrek 6 urte ditu? Ze eskatu dio Asierrek Olentzerori? Ze eskatu didazu? Kubikzu margi. Ederki. Oso, ongi. Eta galdera bat, nola bidali duzu eskutitza? Paperean idatzita, WhatsAppez? Paperean idatzita. Jakintzazue, Reyes, nik WhatsAppez ere jasotzen ditudala. Azken momentuko gauzaren bat eburatzen bazaigu, posiblea da beraz WhatsAppez ialtzea. Bai, eta Anek eta Asierrek lagunduko didate abesti batekin, bai edo ez? Bai. Olentzero joan zaigu badakizue? Bai. Beno, nerekin batera, biak. Olentzero. Venga. Lanera.
Argoiak ere baditu arrantzatxuak. Hanek eta Asierrek merezi dute hemen Euskal Herri Irratian opari bana. Hori da, opari ona gainera gogo handiarekin kantatu duzuelako eta hori eskertzekoa da. Eskerrik asko, Ane eta Asier. Agur, eskerrik asko, musa handi bat. Eskerrik asko. Agur. Agur, agur. Eta aurrera goaz, jende askoari delako deitzen. Uste dut orain Adur dugula telefonoz bestaldean. Egunon, Adur? Egunon. Eta ni badaki zenbat urte dituzun, Adur? Zenbat. 7. Bai. Ederki. Eta zer izta animalia politena zuretzat? Katua. Katua! Baduzu katurik etxean? Bai, bi. Bi katu, nola dituzte izenak? Bat lur eta beste bat zuri. Baina ez aldira oso zikinak edo, ez dute zikintzen etxea? Ez. Eta ez dute arramazkarik egiten? Ez. Ez dira sarretzen? Ez. Bueno, oso ongi. Primeran, txintxoak dira beraz. Adur, zuk zer eskatu diozu Olentzerori? Ez nintzen gogoratzen. Ez duzu gogoratzen? Ez. Izan eta igual urduri zaudelako? A ber, bada marrasteko zerbait? Jolasteko zerbait? Jolastekoa bai. Zer? Tragabola. Hori bai. Hori oso polita da Olentzero, Nik jakin badakit etxolan baduzu hietako bat. Eta jolasean ibiltzen zarela Mari Domingirekin eta galtzagorrekin tragabolasera. Oso ongi. Beñat, eta nor deitu du irratira, amatxok, aitatxok edo zuk? Nire ama. Amak, eta nola du izena amatxok? Aitziber. Badaki euskeraz? Bai. Esaiozu, Aitziber, non zaude, torri. Kaixo, Aitziber. Egunon. Egunon, Olentzero nauzu. Bai. Eta zenbat urte dituzuzuk, a ber? Pues ni 47. Nik askoz ere gehiago dut, Nik ere bai. Ere gehiago. Eta zu deitu duzu ederki, eta Beñat ze moduz portatzen da etxean lanak? Adur. Barkatu. Adur. Oso zintzoa da, bai. Hori egia da. Noizean behin, denetarik daukagu, baina orokorrean oso ongi, bai. Eta zein da zure kolore gustokoena? Nirea? Bai. Urdina. Olentzero bezala. Oso ongi, primeran. Aitziber, ezta? Bai. Aitziber, zuretzat ere badut opari bat hemen, Euskal Herri Irratian. Ongi. Hori da, baikizu. Olentzero opariak jende guztiarentzat. Beraz... Eta Adurrentzat ere, Noski, zarantzarik ez izan. Pasa gaitezke hurrengo astean hartzeko? Nahi duzunean, Arazorik gabe, hemen gordeta izanen da zuen izenean. Adur eta Aitziber eskerrik asko, Eskerrik asko, egu berri hor. Mila esker, agur. Agur. Eta orain, Beñat esaten zeruen, eta Beñat dugu. Telefonoz bestaldean, Beñat, egunon. Kaixo. Zenbat urte duzu? 8. Non bizi zara? Iruñean. Iruñean, baino zein auzotan? Mendebaldea. Osongi. Mendebaldean bizi zara. Eta zein da zure andereñoa edo zure irakaslea? Irune, eta zein da zure eskola edo ikastola? Amaiur, eta gustora joaten zara? Bai. Irakaslea zer moduzkoa da? Ona? Bai, batzuetan azerretzen da, baina. Azerretzen da? Baina azerretuko da zerbait egiten duzuelako, edo zer, edo bapatean, besterik gabe. Ez, klaseko batzuk gaizki portatzen dira. Zer egiten dute, hitz egin eta oiukatu eta olakoak?
Bai. Beñat oso txintxoa da eta badakit oso mendizalea zarela. Mendian ibiltzen zara? Bai, baina ez ez gustatzen. Ez, orduan galtzagorri izateko ez duzu nahi laguntzaile. Behar dute, aldapa askoi, eta jeitxi. Noski, enforma egon behar dute. Igual Beñati gustatzen zaizkio gehiago, mendi lauak edo. Baina, Beñat, gustatuko litzaizuke egunen batean galtzagorri izatea? Bai. Vale, bueno, ya está. Depende. Depende, zer, asko eskatuko diguzu? Dirua eskatu behar didazu? Ez, baina. Lan handia baldin bada ez, eta lan erdizka baldin bada bai. Bueno, horrelako zerbait. Primeran. Beñat, eskolan zer da gehien gustatzen zaizun asignatura? Euskera. Musika. Musika, olentzero hori bezala. Ni bezala. Zeinen ongi. Beñat musikaria, benetan eskerrik asko deitzeagatik, eta olentzero kutziko du zuretzat hemen opari polit bat, ados? Ados. Eskerrik asko, muso handi bat. Agur. Agur. Apa, olentzero. Nik imaginatzen dut olentzero bere txolan hor, mendian, lasai akordioa jotzen, eta denak dantzan. Mungin ari da gitarra ikasten. Osongi. Eta galtzagorriak, panderoa, trikitrixa, eta dena. Beste gitarrasko, bibolina batek. Ukeleleak denetikan. Primeran. Digeridu batek. Beste entzule bat dugu, egunon. Egunon. Nola duzu izena? Aiuri. Zenbat urte duzu? 4. Primeran, begira. Aiuri, 4 urte dituzu? Bai. Ni bezala, badakizu olentzerok ere 4 urte ditu dala nik? Ez duzu sinisten. Gehiago, baiet. Nik asko ditut, baiet. Eta gustatzen zaizu olentzero, bai edo ez? Bai. Eta atzo eskolara edo ikastolara etorri zen olentzero? Bai. Nora joaten zara, ze ikastolatara? Bernartetxe pare. Txantrean da hori. Bai, zeinen ongi, badugu opari bat berarentzat. Aiuri, galdera bat, zuk utziko diozu zerbait olentzerori prest gauean jateko, zure etxera joaten denean? Kolakau, bai. Kolakau utziko diozu? Bai. Asko gustatzen zait kolakau. Oso, ongi. Eta astoarentzat zer utziko duzu? Ura. Eta belarra. Ados? Primeran, Aiuri. Eskerrik asko, Aiuri, baduzu opari bat hemen zuretzat. Hori da, etorri nahi duzunean, musu handi bat. Agur. Agur, agur. Eta beste entzule bat dugu, egunon. Kaixo. Kaixo. Nola duzu izena? Jare. Zenbat urte duzu? 10. Primeran. Eta non bizi zara, Jare? Txantrean. Ederki. Eta zuk, beste txantrean. 10 urte berazu zaude 4. mailan. Ez, 5. bai, batzutan. Eske zarra naiz, nik 300 gehiago urte ditut eta batzutan trompatzen naiz. Claro, zure garaian OHO, zegoen indikan EGB. Aurrekoa zen. Eta zuk zein da animalia gustokoena duzuna? Dordoka. Dordoka. Ara. Baina dordokak darama etxe gogor bat gainean, ezta? Bai. Eta zertarako ote da hori? Orlo hartzeko eta... Lokartzeko eta gero etortzen direnean piztiak? Pues ez, berari ez jateko. Oso ongi. Primeran. Ze jatorrak ditugun aur guztiak. Oso jatorrak, Jare, 10 urtekoa. Zuk zer eskatu diozu, olentzerori? Dortoka bat? Ez, imprimidora 3D.
Ara! Eta zer egiteko asmoa duzu horrekin? Ezakit. Aha. Eskatu behintzat. Hori da, eskatu eta gero, esperimentoak egin eta probatu, aber ze aukerak ematen dizkizun, ez da? Bai. Eta jare, zein da zure lagun onena? Asko ditut. Eta esan bi izen. Garazi, Bai? Eider, Bai? Iria, bueno, Asko, bai, denak ez esan denak, baina dena dira lagun onak. Aprobetxatu haiei ere bidaltzeko musu bat. bai. Bai, Eta etorri ona, etorri ona opari bat izanen duzu zuretzat. Jare. Vale. Primeran, Agur. eskerrik asko, agur polita. Agur. Olentzero, hemen daukagu zain, ezakit familia oso bat, edo, bueno, bat baino gehiago dira. Bueno, ederki. Egunon, etxe horretan zaudetenok. Nortzu zarete? Lea eta Nile. Lea eta Nile. Osongi. Eta zuekin dago ama ere bai, ezta? Bai, eta aita. Eta aita. Oso ongi. Kaixo familia egunon. Kaixo. Oso ongi. Olentzero nauzue, ezagutzen nauzue edo ez? Bai. Bai, eta etxetik ere pasako naiz, ez ahaztu, Ja. Eta aitatxori eta amatxori esan oso gustokoa dudala txistorra. Bai. Ostailon badago. Atera dadila mesedez oskailutik, txistorra hori. Sar dadila momentu batean zartagian, eta prest egon dadila olentzen etortzen denako. Taloa ere bai. Eta taloa ere bai, baina bueno, talorik ez badago ogiarekin konformatzen gara ere bai, Konformatzen gara. Primeran, eta ardo xurta bat, osagardo xurta bat, igual. Hori da. Primeran. Bueno, konta iguzue, zer eskatu diozue zuek olentzerori? Nik abuela bat bideojuegoekin. Eta nenuko bat. Nenuko, dena prest daukat, Reyes. Bai, ez? Dena prest daukat. Astoan. Zer? Arroparekin. Nenuko bat arroparekin, noski aldatzeko. Hotza egiten du gainera. Bai, nenuko bat biluzik gaixua, ez, arroparekin, eta arropa bat baino gehiago igual aldatzeko, ze hori da divertigarriena. Eta zuek ipuinak irakurtzen dituzue? Bai. Eta zein da ipuin politena zure entzat? Asko daude. Txalo gorritxorena. Zein? Zein irakurri zenuen atzo zulea? Atzo? Kosimoren gatuzkak. Begira. Liburu hori ere badugu, Bai, Dani Martirena handiarenak eta Ana Ibañez handiarena. Bai. Ze polita gure lagunak dira gainera. Baina uste dut Reyes hauek oso kantari finak izanen direla. Nik uste dut baietz. Badakizue kantatzen? Bai. Badakizue ole olentzero? Bai. Venga. Berekin batera, Bat, bi, ole olentzero. Ole olentzero. Ole olentzero. Ole olentzero. Olentzero joan zaigu. Familia osoa kantari. Baina zein erongi. Bueno. Primeran. Zuek abes bat zarete, osongi. Eta denontzat badugu hemen, aitatxo amatxo entzun, badugu denontzat opari bat. Beraz, etorri nahi duzuenean Euskal Herria irratira, eta hementxe izanen duzue zuen izenean. Ados? Bai. Eskerrik asko, familia, musu handi bat. Eskerrik asko. Agur. Familia osoak. Eta bagoaz. Familiak deitzen dute. Noski, eta ze polita, aitatxo, amatxo, aitatxi, denak amatxi, euskaldunak, osaba, zegertatzen da Iruñerrian. Pues gero eta euskaldun gehiago gaudela. Pandemiakoan denek ikasi zuten euskara.
Poliki nabaritzen ari da, ja, belaunaldi berriak euskaldunagoak direla. Esai da zu non, zen astoarekin entorren eta etzen entzuten. Bai, bueno, baina zorrozten baduzu belarria ikusiko duzu. Gero eta gehiago entzuten da euskera gure karriketan eta gehiago entzuren da, hemendikan aurrera ere bai. Aizu, beste entzule bat dugu. Egunon. Kaixo. Kaixo? Kaixo. Nola da zure izena? Arima. Eta zenbat urte duzu? 7. Primeran. Eta bigarren mailan zaude Arima, baietz? Bai. Eta ni nor naiz? Olentzero? Eta zu nor zara? Arima. Bai. Eta ni? Eta ni? Ni ez naiz Mari Domingi, batzuk esaten diate Mari Domingi, baina ni ez naiz Mari Domingi ofiziala. Beste irrati batean ari da orain. Eta zeskatu didazu, Arima? Superfinak. Oie, zer dia, panpintxo batzuk, ez da? Bai, gomazkoak. Osongi. Eta Arima, gustatuko litzaizuke nire etxea ikustea, nire borda, nire etxola, nire txabola ikustea? Ikusi dut. Ikusi duzu, baina berritu dut, Beste batean joango zara gurasoekin? Bai. Bai. Datorren urtean. Datorren urtean, primeran. Ederki, eta horre gustatzen bazaizu geldituko zara laguntzen pixka bat? Oso txentxa ona. Hori, zesan du? Zer? Bai. Txentxa ona. Pentsa. Aizu, joaten bazara laguntzera olentzerori, ez duzu klasera joan behar astebete. Begira. Klasera joan beharrean olentzerori laguntzera. Baina Arima uste dut gustora joaten dela ikastolara, bai? Zer nahiago duzu, klasera joan edo olentzerorekin? Ez dakit. Zalantzan dago. Begira, ikasle ona, txintxoa. Arima, benetan eskerrik asko guri deitzeagatik nahi duzunean etorri, eta hartuko duzu olentzerok zuretzako utzitako paketea, oparia. Ados? Bai. Agur. Norbait gehiago duzu, hor, gurekin hitz egiteko zaen? Bai, badago Xuargi. Aiba! Eta zu nor zara, ama? Bai. Egunon, ama, zer modu zaude? Ongi zaude? Nola duzu izena, amatxo? Edurne. Eta Xuargik zenbat urte ditu? 2 urte. Txikia da, badaki izketan? Bueno, bai. Xuargi, kaixo. Xuargi. Zer esango diozu olentzerori? Olentzero naiz. Zer esango diozu, kaixo edo zerbait gehiago? Ez. Bota musu bat, Xuargi, bota musu bat. Gelitu da moztuta lehen berriketan ari zen. Bai, normala, olentzero telefonoz bestaldean izatea, gauza garrantzitsua da, Hori da. Familia eskerrik asko, deitzeagatik nahi duzunean hemendikan pasados. Agur Edurne, agur Xuargi. Agur. Eta hemen gure entzulekin, aize ongi pasatzen dugun beti gure entzulekin, beti deitzen digutenean lehiaketetan parte hartzeko, haien iritziak emateko, zeien jatorra dugun. Badugu beste entzule bat, olentzerorekin hitz egiteko zain. Egunon! Bai, kaixo egunon. Kaixo Lourdes? Bira, olentzerokia badaki nozaren. Badaki zure izena? Aizu, ni Lourdes naiz. Bai. Eta zer modu zaude, Lourdes? Bueno, ongi esan beharko gora beratxo batzukin, baina ongi. Primera. Bai, 72 oso urte polita da eta sasoikoa da, Ni pasanituen aspalditxo, baino ni oraindik ere osasuntsunago, Lourdes, lasai. Beira, hori da, olentzerok 300 gehiago ditu eta hemen dago pospozik. Zer esan nahi diozu olentzerori, Lourdes? Esaidazu zerbait. Bueno, lehenengo eskertu zuzenean hitz egiteko aukera. Hori ere ez da hain erresa. Kalera ateratzen garenean eta horren beste jenderekin eta ez da posible urbiltzea. Gutxienez horrela bai. Hitz egitea dugu zuzenean. Eta gero, gogoratu nahi ditut,
igual aukera hori ez dutenak, etxean egoteko aukerarik ez dutenak, olentzero ospatzen behar den bezala, arrazoi desberdinengatik, urruti daudenak, nahi dutelako edo nahi ez dutelako. Gaixorik daudenak. Eta haien izenean, eskatu nahi dizut, oparia izan dadila gizarteari indarra ematea, oie guztiak etxeratzeko. Noski. Eta gu badugu gainera indarra, Nik badut indarra eta Mario Mininek ere. Lasai Lurdez, lortuko dugu poliki gainera, eta denak izango ditugu gure artean. Lourdes, eskerrik asko deitzeagatik, horren mezu polita bidaltzeagatik gainera, eta zuretzako ere Olentzerok utziko du hemen oparitxo bat, beraz? Jakina, nola, Nahi duzunean hemendikan pasa eta detaile polit bat izanen da zuretzat. Ados? Oso mini eskerrik asko. Agur. Eta bixi-bixiari gara, Olentzero, beste bikote bat daukagulako. Nortzu dira? Pello eta Xabier, egunon. Egunon! Nor da Pello? Ni, dauka 7 urte. 7 urte. Eta lau. 7 eta lau. Eta zuek maite duzue Olentzero? Bai. Eta zenbat, asko edo gutxi? Asko. Eta musu bat, bota bakoitzak, musu potolo bat. Eta zein da zuentzat animaliarik politena? Bota? Niri txakurra. Eta baduzu txakurrik etxean? Ez. Eta besteak esan du astoa? Eta baduzu astorik etxean? Esan aitatxori eta amatxori asto bat erosteko. Hori da. Eta belar pixka bat baldin baduzu etxe inguruan, oso ona dela belarra muzteko. Zeskatu didazue, esan, zeskatu didazue, batek eta besteak. Pues nik eskatu dizuet eskutitzen gauza bat lamentatzeko deiten dela grabitzax eta egita bat Irriz lertzen ari dira. Oso, humoretsuak gara Euskal Herrian, lasai. Eta egita bat autoaren. Oso! Dena prestatzen ari gara, Eta zazpia, aldien, Spiderman, Eta ipuin bat. Ipuina ez zai gustatzen irakurtzea. Pues hemen izanen dituzu ipuinak, Nik uste dut. Ez dakit ezer, baina... Nik prestatuko dizkiet beraiek eskatutako pariak, eta hemen beste bat aparte. Hori da. Gustora zaudete pozik? Bai. Etorri, lasai Euskal Herri Irratira esan aitatxori eta matxori etortzeko, gaur bertan, nahi badute. Gaur bertan nahi baduzu, bestela datorren astea nahi duzuen bezala. Ados? Muxu handi bat, eskerrik asko deitzeagatik. Muxu bat. Begira Olentzero, eta beste bikote bat badugu hor, gure zain. Egunon, kaixo. Kaixo. Nortzu zarete? Eleneta, oie. Eta zenbat urte duzue? 6 eta 10. Elenek ditu 6 urte? Bai. Lehen deitu digu beste Elene batek eta esan diot asko gustatzen zaidala bere izena. Elene oso izen polita, eta Oier ere bai. Elene zu zaude lehenengo mailan? Bai. Nor da zure irakaslea? Mari, eta Oier 10 urte dituzu? Bai. Eta zure irakaslea? Elena. Eta ni badakit, bai Elenek eta bai Oierrek oso gustokoa duzuela euskara eta matematika. Bai. Oso konbentzituta zaude, Oier, zenbat atera duzu euskeran? 7 bat.
Eta matematikan? 7 bat. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki, Ez dago gaizki. Ez dago gaizki. Zer da eskolan, ikastolan gutxien gustatzen zaizuna? Musika. Begira. Eta gehien gustatzen zaizuna? Gorputxozik eta. Begira. Helene, eta zu oporretan aspertzen zara, ez da? Ikastolan aspertzen zara? Bale. Begira, Helene ez da inoiz aspertzen. Osongi. Hori osongi dago. Helene eta Oier, eskerrik asko deitzeagatik, eta hementxe izanen dituzue zuen opariak. Ados? Agur, eskerrik asko. Agur, Helene. Agur, Oier. Agur politak. Olentzero, orain etenaldi txikitxo bat eginen dugu, bestelako mezuak aditzeko, mezu komerzialak. Oso gustora nago, horreiz. Primeran. Olentzero, Euskal Herria irratira etorri da kultur opariak egiteko hainbat laguntzailerekin. Erein, Elkar, Txalaparta, Pamiela, Denon Artean, Igela, Susa, Katakrak, Katxiporreta, Enekantak, Argia, Bianbi, Garrarte, Alberto Ladron. Laguntzailei esker mila, entzuleentzat, zoriontasuna eta oparotasuna. Eguberri zoriontsuak izateko osagai guztiak ditugu. Zabalguneko azokan aurkituko dituzu produkturik hoberenak, kalitatea, aniztasuna eta zaporea. Astelehenetik larun batera goizeko 8:00 ordu 2:00 eta ostiraletan arratsaldeko 5:00 8:00. Zabalguneko azokak Gabon zoriontsuak eta urte berri ona opa dizue, babeslea Nafarroako gobernua. Zure enpresa digitalki eraldatu behar baduzu, telelanera edo 4.0 industriara egokitzeko Javiserren lagundu zaitzakegu. Zure sistema informatikoa mantentzen dugu, neurrera egindako aplikazioak eta web orriak garatzen ditugu. Lantaldea prestatzen ditugu IKT tresnak eta aplikazioak erabiltzeko. Javiser 948-845-0145 hitz egin dezagun nola lagun zaitzakegun. Ezagutu Caja Ruralen disfruta seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak. Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Hitu, zure gabonetarako pariekin bete-betean asmatzeko. Hitu, merkaderes kalean, arropa eta osagarriak. Garrarte, Nafarroako gozo tradizionalak, egun berezi hauetan gozotu maite dituzuna Garrarteren turroia garrapinatuak eta eguberri goxoki bereziekin. Gabonetako zaporeak estafeta kaleko Garrarte dendan. Egun on? Eta zein da zure izena? Leire. Leire eta zenbat urte dituzu? 10. Eta ni nor naiz, Leire? Olentzero. Eta Olentzero guapoa da? Bai. Eta zergatik dauka aurpegia pixka batola beltz xamarra zure ustetan, Leire? Lan asko egiten dudalako. Lan asko egiten dudalako, ederki, eta zuk matematika gustokoa duzu ikastolan, ezta? Zuk gizarte gustoko duzun. Bai. Eta euskera? Bai. Eta musika? Bai. Eta erlijioa? Igual ez du ematen. Ja. Oso, ongi, Leire, eta zuk zer eskatu diozu Olentzerori? Txakur bat.
Ara, txakur bat. Ez dakit lortuko dugun, txakur bat, badakizu zai xamarra dela. Animaliak izatea etxean. Bueno, Iruñerriko haur guztiek jakin dezaten, Olentzero eta Mari Domingin saiatuko garela. Dena ez dela iristen. Beno, ulertuko duzue guk lan handia dugulako, eta ez da dena iristen, baina pazientzia. Bai, eta gainera aurr asko daude, eta gauzak banatu behar dira. Guraso guziei esan behar diegu, haiek ere ez daitezen estresatu. Eta norberak egin dezala bere lantxoa ere, Bimeran. Hori da, saiatuko dira, eta beria posible den, eta bueno, txakurtxo bat etxean izatea beti oso gauza polita. Non bizi zara, Leire? Guarten. Oso ongi. Guarte zerrin polita den. Oso polita da Guarte, eta oso jatorrak dira Guarteko. Eta zure koloreri gustokoena? Turkesa. Ara, urdin turkesa, ze polita itxasoaren kolorea, edo erreketen. Leire, hemen baduzu opari bat, nik ekarritakoa, nahi duzunean pasat zaitez. Bale. Eskerrik asko, Leire, agur, ongi izan. Aizue, 948-1-0-1-5 hori markatu beharreko telefono zenbakiak urekin hitz egiteko, kasu honetan, Olentzero, dotore honekin hitz egiteko. Eta badugu beste entzule bat, hor gure zain, Lier, egunon. Egunon. Zenbat urte duzu? 5. Oso ongi. Eta indarrez etorri zara, Lier, zer gozaldu duzu? Jesus, Marita Jose, ordu ni bezala, baduzu zerbait Olentzerorentzat, ni gozen naiz. Ezakit. Beno, galdetuko diozu amatxori gero, bale? Igual galletak edo zerbait Olentzerorentzat, bai? Bai, galletak. Eta oporretan ongi zaude? Bai. Lo asko egiten duzu? Bai. Olentzerok ere nik behar dut, lo egin, Bai. Lo egitea oso ona da. Eta egunen batean utziko didazu zure oean sartzen, goixo elkarrekin lo egiteko? Pues ez dakit. Vale, bueno. Igual zikinduko zen dituzke maindireak, nahiko... Baina badaude maindire. Ikatzarekin nahiko zikina zaude. Baina maindiri beltzak ere badira. Bueno, bai. Orduan zikina estaliak, hori da. Lier, eta gauz asko eskatu dituzu? Ez bakarrik erlojua, zeren ez nekien zer eskatu. Etzenekien zer eskatu? Ez. Ui, pues gauza pila daude. Printzipio hemen badugu, zerbait beretzat. Bai. Zuri gustatzen zaizkizu ipuinak eta istorioak eta holakoak? Bai. Begira, Olentzerok ekarri dizu horretatik zerbait. Baina itxoin, Erraiez, zure ahots horrekin uste dut oso ongi kantatuko duzula, Lier? Bai. Bota abesti bat duzu gustokoena niretzat. Horra, gure Olentzero, pipa hortzetan duela ez edita dago, kapoiak ere baitu arrautzajuekin, bihar merendatzeko botilarduekin. Barkatu, Lier, zoratuta nago, unkituta nago, hor dago zure amatxo? Ez, dago lanean. Eta zaude, bakarrik zaude? Ez nago aita eta nire nahiarekin. Eta aitatxok badaki euskeraz? Bai. Esaiozu aitatxok, nola du izen aitatxok? Aitor, esaiozu telefonoa, emaiozu telefonoa. Aitor. Apa. Aitor, ongi, egunon. Egunon. Olentzero jauna naiz. Bai, badakit. Aitor gauzatxo bat. Zu uhartu zara aitatxo bezala Lierrek ze ahotsa duen? Bai, badakit, bai. Joaten da... Baita, ez baina joaten da kantua ikastera eta pixka eta bestera edo. Oaingoz ez, dantzara jungo da segituan. Aitor, favorez, mesedez, arren, otoi. Landuko duzu Lierren ahotsa favorez, ze entonatzen du primeran. Olentzerok badaki, Bai. Bueno, eskarrik asko, Aitor. Zeinen ongi. Aizu, Aitor, bai, baduzue anaia bat etxean, ez? Bai. Zenbat urte ditu? Bueno, eta ere daukata arreba bat. Eta... Nire anaia ditu 7 urte, eta nire arreba txikia urte bat. Ui, pues begira, guztientzat ipuinak eta oparitxoak izanen dira hemen Euskal Herria Irratian Olentzeroren partez. Lier, etorri Euskal Herria Irratira itatxorekin denak, bale? Bale, agur. Eskerrik asko, polita, agur. Eskerrik agur.
Ze ahots zoragarria. Txundituta gelditu gara, Ez zaitolako hori gertatu, behin gertatu zen beste aur batekin, baina lierren ahotsa zoragarria da. Bai. Eta ni badakizu 300 gehiago urte ditu dala. Eta oso belarri fina gainera. Eta belarri fina daukat gainera, akordeoiare jotzen dut. Bai. Begira, beste entzule txiki bat dugu. Egunon. Egunon. Badakit nola den zure izena. Nada. Aitor. Eh? Aitor. Ez? Bai, Aitor. Eta dituzu, badakit zenbat urte dituzun. 6. Banekien. Oso, naulentzero igarle fina da. Eta nor naiz ni, Aitor, nor da nire izena? Olentzero. Eta non dago nire astoa? Mendian. Bueno, orain hemen dago, aparkatua behian. Orain ere burdinean aparkatuta. Baina mendian bizi da eta zer jaten du nire astoak, badakizu? Lastoa eta belarra. Oso ongi, hau da, jakintxua gure Aitor. Bai, oso ongi. Aitor, polita, konta iguzu, zuk non ikasten duzu? Eskolan. Ja, baina zure eskola zein da. Pues Bakindi Zarraga. Begira, Sarrigurenen orduan. Bai, oso ongi. Eta zein da gehien gustatzen zaizuna eskolan, lehenengo mailan ari zara? Irakurtzea eta idaztea, matematika... Ordenadoreak. Noski. Begira, oso ongi. Aitor, benetan eskerrik asko deitzeagatik, eta orain, nahi duzuenean, pasa hemendik. Euskal Herria Irratitik gaur edo beste egun batean, datorren astean, eta zure oparia hartuko duzu. Agur, Aitor! Agur! Eskerrik asko, agur! Hemen ari gara gustura, oso gustora, eta begira ja oso minutu gutxi gelditzen dira. Badakigu jendea ari dela deika eta deika Reyes, gero eta jende gehiagok deitzen du. Bai, hori ala da. Ni oso zoriontsunago, Iruñerrian, poz-pozinago, aurrek asko maiten haute eta adinekoek ere bai, Primeran. Begira, uste dut beste entzule bat dugula hor, egunon. Egunon. Nola duzu izena? Maider. Zenbat urte duzu? 11. 11 urte, ni nor naiz, Maider? Olentzero. Eta Olentzero badakiz ze mailatan zauden? 6. mailan. Bai. Eta 6. mailan aprobatu duzu dena? Bai. Eta zein da zure irakaslea, euskera irakaslea? Nerea. Eta nereak gogorra da edo lasaia da? Superjatorra. Ai, ze polita. Gozamena den ikasleek aurrek esatea, gaztetxuek esatea irakaslearengatik superjatorra. Nerea zorioneku zu. Zorioneku hori da. Eta zer kontatu nahi didazu? Nahi didazu kontatu kondairaren bat edo Olentzer hori, ez dakiena? Edo kontatu nahi duzu eskatu duzuna? Hola. Kontatu nahi dut, diabetesa duten umei. Bai? Minbizia duten umei? Diabetesa duten umei animo. Begira zemezun polita. Hori da. Maider, diabetesa duten umei animo. Ezagutzen duzu bateren bat? Ni. Begira. Hori da. Eta jende asko dago gainera, diabetesa duena. Latoso xabarra da, baina bueno, eta kontrolatu egin beharra da, baina horrekin bizi daiteke oso ongi. Eta Maider gainera oso alaia da, bai ez, Maider? Hori da garrantzitsuena. Bai. Animo zuri ere, Maider, eta hemen, Euskal Herria Irratian badugu oparitxo bat zuretzat, ados? Vale. Oso ongi pasa egun hauetan, eta musu haundi bat, urte berrion, polita. Berdin. Agur. Hori da, badira, bakizu Olentzero, diabetesa duten aurrak, zieliakia duten aurrak, alergia eta olako arazoak dituztenak, edo arnasa hartzerakoan, edo olako gaixotasunak, baina hor garrantzitsuena, animoa, familia eta lagunak Olentzerok eta Mari Dominginek bidaltzen diegu Euskal Herriko aur guziei animo, energia eta indarra. Beste entzule bat, egunon, kaixo?
Kaixo! Kaixo! Zu Alaia zara? Bai. Eta 6 urte duzu? Bai. Primeran, hemen dago Olentzero. Olentzero naiz, Alaia. Kaixo. Ze kontatu nahi didazu, ni pixka bat alai egoteko? Zer esan nahi didazu? Polita naizela. Bai. Esan fuerte. Polita zare. Eta zu ere, bai, Alaia. Eta zein da zure animalia gustokoena? Bildotxak. Bildotxak! Ze politak. Eta otsoa etortzen badata jaten baditu? Ez. Alaia, otsoa etortzen badata jaten baditu? Aita, zentziogu bezik. Ederki. Oso ongi. Aizu, Alaia, zuk zer eskatu diozu Olentzerori? Gauzaz. Asko, baina... Adibidez, zerrendako lehenbizikoa zein izan da? Zerbait azazkala pintatzeko uste dut. Pintatzeko, bai, zerbait. Begira, oso ongi. Bueno, Alaia, dendena ez da posible izango, baina zeo zer izango duzu, bai? Bakizu konpartitu behar dela, aurra asko daude, eta bueno, pues opariak denon artean banatu behar dira, baina seguro zuk eskatu dituzun hoietako batzuk izanen dituzula, eta hemen gainera Euskal Herri Irratian opari berezi bat zuretzat. Alaia, gustoko duzu kantatzea? Alaia. Nik uste duia konforme gelditu dela. Guk esandakoarekin eta joan dela. Bai, Alaia, zuk bakizu kantatzen? Bai. Nahi duzu kantatu Olentzerorekin? Vale. Venga, ba, Olentzero, hartu akordioia, venga. Zein da zure gustoko kanta? Eskatu karaoke honetan nahi duzuna. Ez dakit. Ator. Venga, ba. Bai. Venga, ba. Ba, no? Ator. Etxea. Ez dakit kantau. Kantatu zuzatau. Orain bai, eragiok mutil. Eragiok mutil. Aitatxo? Hau baita. Gaztainak. Eskerrik asko eta aitatxoko songia besten du, Osongi, txalo bero bat, eskerrik asko ditzeagatik, eta zorionak eta urte berrion, familia, mil esker. Igualmente, berdin. Agur. Aurrera goaz, oso minutu gutxi gelditzen dira, saio honi, amaiera mateko 4 minutu baizik ez, Olentzero. Oso pozik gaude, zurekin hemen beti gustora, eskertzen dizugu bihotz-bihotzetik. Baina, Cristina, Jesus. Reyes. Reyes, gauzat esan barri dizut, zahartzen ari naiz. Bai. Eta guri ere, baso jaunek, jubilazioa eman behar digu laizter. Beste Olentzero bat etorriko da nere familiakoa. Primeran, oso gi. Urren urtean. Bai. Oi, bueno. Aurreatzen ari naiz. Aizu, badugu hemen beste familia bat, gure zain, egunon. Egunon. Hemen 3 zaretela esan digute, Iñaki? Baina bat oso txati dugu hemen ere, bai. Lasai. Bale. Zu zer zara, aita? Edo semea, edo zer zara zu? Aita. Eta Iñaki, zenbat urte dituzuzuk? 52. Eta ez altzara haundi xamarra Olentzerorekin hitz egiteko? Bai, bera, zabina dago, bai, Ez, presnago, Iñaki, zuk zer eskatu diozu? Olentzerori konta iguzu? Ni gauza materialak ez ditut nahi, materiala joan eta etorri eta joaten egiten dira. Eman ideiak Olentzerori, bai, zein gauza ez materialak. Ni
nahi dut Olentzerok mantentzea gure kultura, gure hizkuntza, gure gauza polita kaleetan, eta kale gira polita izatea, urtero bezala, eta pozpozik guztiok egotea. Hori da. Zoragarri. Kale gira, polit eta alaiak eta ez espaloietatik. Eta semeak nola du izena ondoan dagoen horrek? Hemen daukat, Amets. Amets, kaixo Amets. Zenbat urte duzu? 6, eta irakurtzen eta idazten badakizu, Amets? Ikasten ari nahi. Eta seguro ikasiko duzula primera, baietz? Bai. Eta zer kontatu nahi diozu Olentzerori, bere esan zerbait polita? Olentzero buru handi, ez da? Hori esan nahi didazu. Olentzero tripa handi, ez da? Eta tripa handia. Bai. Beno, ala ere, hemen Iñakik eta Ametsek badute, opari bat hemen, Eta hitzegin nahi ez duen horrek, nola du izena? Jalo, zartu dugun. Naia. Zenbat urte ditu? 8. Primera. Berarentzat ere, oparitxoa utziko du hemen. Eta Iñaki eta Olentzero. konpainia eskerrik asko Olentzerorekin hitz egitagatik, bale? Eskerrik asko zuri. Haupa Iñaki eta kontuan hartuko duzuk esandakoa. Eskerrik asko, eta zure desio hori bete dadila. Erabat ados gaude eta zurekin. Mil esker! Agur! Agur! Eta ja, bukatzen ari gara saioa, eta hoize minutu, bat besterik ez, 40 segundo, Olentzero. Eskerrik asko. Ez horregatik. Eta ongi bizi, egu berrion, urte berrion, eta, Euskal Herriko jende guztiaren ametsak egi bihurtu daitezela zure laguntzarekin. Hementxe izango nauzu beti ere. Eskerrik asko Olentzero, eskerrik asko entzuleok, eta esandakoa egu berrion, urte berrion guztioi. Goizeko 11 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albiste